Gabon, Andres. Urte berri hon, Xabi. Baita zuri ere. Urte berri hon, Inigo. Baita zuri ere. Zer nolako banketeak. Zer nolako banketeak egin ote dituzte hauek. Segitze zuen egiten. Bergarako batzokian zer nolako banketeak egin ote dituzte. Bueno, bai. Bai, mejor hautado. Zeian antxorak erixiak esaten eta. Plaza hola iko. Bueno, bakuk hemen segitzen dugu, Andres. Bai, ikusten dut, eta bai, zein eban. Bai, titurbe bat, eta kontrako estarri xo, segitzetan, bai. Segida, Beraz zure bultzakadatxoa izan dugu. Bueno, bai, itzen zabanekin. Pentsatu behar genian, Platz. Bai, pentsatu behar genian. Naiz eta hemen egon batzuk eta larritxakua gaz eta bizarra gaz eta bildu eta... Bueno, bai, hemen jarratzen zuen eta pozik, aurrera gure telebizioan, baina honan egin. Eskera zuezarako jendeak. Gure Inigo eta Kamaria eta Imazite, kompañia eta... Bueno, Andres, zerta etorri zea. Bueno, eske, etetik kanpora, hotxe ondiz egiten dago, eta, Hone monologuak eta egiten teatruan eta kalidan txistiek kontetan, eta, Oi, bizimo gogorra da. Gogorra da, baina gogorra da lapurretan ibitia, eta, normala da. Hemen askoso beto, gure atzugan eta gozo, eta los de Bildu, eta, hemen, eta, behona, bai. Vale, Andres, berriro planteatuko berriro. Zertara etorri zea. Etorri naz, kontzejutze batzuk emotera, eta. Guri? Ez, alpedreteko alkatia, bai. Tontu izateko ez da enbeste ikasi beharrik, plaza eta. Kontzeju emoteko, programia hobetzeko, eta. Urte barrixaki maki zuen, normalien deno gazmonak, eta erretzeari utzi, eta Bilduri botu emote ere bebai utzi, eta azkenein pez, eta. Baina, bai. Bueno, Andres, guk zure asmonak eskertzen ditugu, zure gurekiko borondate ona ere, bai, nola hobetu dezakegu gure saioa? Bai, oso zinpia da. Pareta horretan irudi batzuk kolgao, eta horre beti asko laguntzen da. Agizu euskaldun fededun, eta ze jarri urko genuke, Jainko guzti saltsuan zagi kuadron bat, o... Ez. Inigo Urkulluren argazki xanaikua da. Zea? Bai, jangoikua lagundu. Ez da guzti saltsua, baina laguntzen da. Ipiliko dita, zuen barbizu da. Andres. Hemen segitzen, Andres, hori gure dekoratuan, hemen ondo gatu. Ez. Baina, hemen txeberton, eta. Gaina, Andres, gauza bat esaten usten baldin badiaztu hor, pixkat, ez da oso favorez dituta hor Inigo, Hemen txe, ze esan do Bilduko, ze esan do? Ez da hola oso favorez dituta argazki hortan. Zuretzak ez padu favorez alta hobe gutzaz. Hemen, gure Inigo eta zer bitzen, Bueno, Andres, hori alda, eskaini behar diguzun laguntza bakarra, zure aholkua hori alda? Bai, lagunduko, eta beste pareta horretarako ere, beste hortan eta, beste zehoz ekarriko etxe du. Atea itxizak. Ikeste, itzizak eta ikaz, eta gaztiak eta zer den, Ez begirunerik. Ez. Eta ze gehiago jarri nazu? Lentzeria galdu dugu. Lentzeria galdu dugu. Lentzeria zer den ez dakite. Habe, zuzenia grano eta errespetori gabe. Bueno, al grano juteatikan, berriro ere. Ze jarriko dugu hain, ze Ortuzarren argazki bat, Ez, Ortuzarrena batzokixetarako errezarratzen dugu mutiko. Paretan eta gure kalendarixuan edo ekarriko etxe. Egutegi bat atera alduzue. Politxaskoa, Gure kalendarixuan Kontxako Tiobiu azaldu berrien edo Bilboko Libertador horria ez. EAJ-tako burukideak azatzen dire eta narru gorriton eta. Txoin. Ondo egintzen doz. 10 nahi ditut, larru horritan, burukideak. 12 beharko itek. 12, ez da zenbaten etzak. Bai, ekarri txestola. 10 kalendario nahi ditut, 12 bilabetarela badakitu hendikan, Venga, Vale, Gauza bada Bildu ibotu ematea, eta beste bada Koalizion Kanaria ematen diona. Atera du, bomberuen kalendaxioetan zelan azaltzen dire, Bai. Bardin, EAJ-ko buruza gisa.
Ez da zuen tenitzen eta, bai. Nik ez ziak jarri gehiagiola eskua como en el pomo. Bai, zer Lasai seme, lasai seme. Bueno, Sabinetxeko imprentan deko gondino, baina, oin bat zuen, urtarrila... Eta ezin dugu ikusi? Bai, jarri. Urtarrileko argazkixa, betxo. Nio? Hortuzar... Buru hori, aurpegi hori Andoni Hortuzarrena da. Pasejoa Benidorko batzokixa. Eta nik Andoniren gorputzik genuen ikusi orain arte, baina nio, gizonak lan egin duen baiten. Arritxutxa gatu zen. Hori Benidorko, batzokixa inaugurazioan eta. Oso maitia da Hortuzar Benidorko. Gauza bat esan behar dizut... Ondo hiltzatu ezu kuadroa, porque hostiak ematen nahi die dekoratu baita ez da eroitzen. Horan ez da errez eroriko, ni hemen hon bitartien bintzen. Bueno, ikusi beste hilabeteren bat. Bai, apirila. Ara, Josu. Gure, Josu. Josu Erkoreka. Madriden diputado egon zanien atera zuen kalendarixoako fotografia eta. Gure, Josu, parlamentuko zuak amatatzen. Sasoiko jende daukazu, Zu ugari amatatu zitsuan, gure Josu Madriden eta. Zuek, Jon, Xabier Mikel Rekondo eta izango zuzen kalendarixoan eta. Aldea Erkoreka o Xabier Mikel. Eta zuak pizten zituzuenak eta. Zuek eta. Jarri urrengoa. Abuztuan Iñakian. Iñakian azagazti, no? Hoi zer da, eroritakoen arana, Eroritakoen aranan eta ibilitakoa da, tematuta gaur inikut. Eta, bueno, guru horra da. Eroritakoen arana deitu inbertzaio, Valle de los Caídos. Claro, Valle de los Caídos. Eroritakoen arana, bai. Jaixore ez zinen. Zer da, Belantxo ben? Eroritakoen arana? Ez, Madriden dago, eta, aprotxatzen du, Madrida jateko, Arkumia jate, Bildotxa jateko. Tudankan, bai. Tudankan, eta gero, Valle de los Caídos, eta gero, baita ere doku Joseba, eta. Gure Joseba. Azaroan, Joseba Egibar. Atezatuko piztu zituen guztiak amatatzen. Tor. Zubietako erraustegien terreno eta. Baina hori ez da zubieta? Hori peaje batian da. Bildu jarren edituan peaje horretako batian. Peazen bajo, Mailuaken peajea txikitzeko prest, eta. Gure Joseba, eta. Zer dutu Xabier, horitzea kalendarixua, eta. Eta doan eman behar alduzu hau? Bai, oparitu, eta. Guk egajotan ez dugu zer doan emoten. Pentsatzen non bai. Trukian beti eskatzen dugu zehazten. Kalendarixua saldu beharrak, hau. Atara ditzu ea 6 milioi kopia. Eta lortzen duen diruakin... Bos baino gehiago ez dira izan. Lortzen duen diruakin apadrinatuko ditugu ital batzuk ital. Nola? Bai, jeltzare zintzuak apadrina. Espanixan barrena oso txarto. Benetan txarto pasatzen edienak apadrinatu eta espainolak dieta. Oso gitxik aguntatzen da, eta horrek apadrinauko ditugu. Morata eta Juñako abertzaria, Gonzuelo Alarkonekoak, eta, bueno, oso gaiz txarto pasatzen da, bez, miserixez inguratu eta italika. Eurendako izango da dirua, teratako dirua, Eta, bueno, joan berra daukat, ze, bueno, zuekin denbora alperri hartzeko, ez dakau geixegi, eta, bueno, erto hori zer. Bueno, Andres, ondo izan. Segi holan, eta. Venga, bai. Venga, eta, zu marrano, eta. Venga, segi holan, Zer zoaz, depilatzea? Depilatzea zer. Bai, porque fijatu nahi zea jotako inorrek, ez dakazuela bularren hileik, ez da zer. Oye, esto de, zuek egitzesten Adobe, eta. Photoshop. Adobe, Photoshop, eta, bai, zirkuan, segi zirkuan, beste urtebete, eta, venga, gure diruakin. Ondo, bai. Peio Sarasorakin itzengo dut, eta, fritos, eta, bueno, venga, segi, aurrera. Vale, ánimo, kontuz maiu horrekin. Bai, maiti, ikasinak eta. Venga, hau, hemen utziko zet, eta, no? Kontuz maiu horrekin, ikitai bat hartu gabe, Ondo izan, Andres, saio. Ez da eroiten, eta, no? Baspari. Ez, ondo hiltzatu dek, Eto, venga, venga, aio! Ez da tsunami bateak eta eroitzen gure inigo. Ez tsunami, ez Filipinetako tifoia. Azkenen, atake nuklear baten ondoren, kakalardok eta jeltzalek bakarrik izan.